Sarek antolatuta pasaden ostiralean maiatzaren 29an hileko azken barikoa izanik izan bidea goiburuarekin iluntzeko 8etan konzentrazio ibiltaria burutu zen Bermeon. Nestor Basterretxea aretotik abiatuta. Preso, iheslari eta deportatuak izan ziren gogoan eta denak etxera ekartzeko deia burutu zuen Bermeoko Sarek. Ay, no se va a hacer. Vamos a pasar a la zona. Antes, vamos. Pero no está al lado.